Aurten Solanzeko inoiz berrietan murgildu da. Eskolak ere parte hartu du. Hirugarren mailako txatxos mozorrotzea tokatu zitzaigun. Txatxa Nafarroako Lantzerriko inauterietako pertsonaia da. Arepa koloretsuak eramaten ditu eta baita zintaz beteriko txanoa ere. Harrapapak dituenez, txanoa eginda geratzen zitzaien. Honintzak eginda zegoen bat ekarri zuen. Txanoa eta maski batzuk aldeetan hausnartu eta gero Txanoa nola egiten den pentsatzen hasi ginen, horretarako jaten erabili genituen. Buelta asko eman eta gero eredu pilo bat egin genituen, baina dena zituzten akatsa. arazoa konpontzeko informatika belara joan eta interneten informazioa lortu genuen. Horrela gure txanoa egitea hasi ginen. Dinez eta mailako kartulinarekin egiten dugu moduko. Gaztainerrerako egiten dugu moduko koro egin genuen. Txiki ez geratzeko buruaren inguruan ipin eta zelz lotu genuen. Entzuten duzu edo atutxo bera berba? Bai, ondo. Igual atutxo beto ez da. Eta politika. Así, perfecto. Zer ikusten, Urduri daoz eta orden dakiz pixka da urduri. Lasai eta altu, bale? Geratzen den pikoa non moztu jakiteko ari batekin burua neurtu eta Kolan jarri eta zinta dagoen tokitik barra bat egin genuen. Katarroa dauka bat, ez dauka gotzik. Marra bat egin genuen esan du, bale? pikoa moztu eta gero txanoa burutik ez josteko zinta grapatu genituen. Horrela, besoak egitea bakarrik falta zitzaion. Gero txanoa hausnartu eta erregelarekin neurriak hartu genituen. Horrela hartu erditik moztu eta lagun baten laguntzaz fleko pila moztu genituen. Flekoak beltik gora pegatu eta